Martxoaren zortzian historian zehar borroka eguna izan da. Gure gizarte, gure herri eta gure buruak eraldatu nahi ditugu feministontzat. Borroka eguna da. Emakume langileok jasaten dugun zapalkuntza salatu eta gizarte eredu feminista aldarrikatzeko. Proiektu asmatzaile baten aldeko apustu eginez eta bizitzak erdigunean jarri. Sistema erratik irauli nahi dugula adierazteko eguna. Gure genealogia feministek argi erakusten digute borroka feminista antolatuek egiten dela. Eta horren bitartez asko izan direla lortutako aurrerapauso eta garaipenak. Beraz, argi daukagu ere, bide hori emakumeen arteko antolakuntzaz eta borrokaren bitartez egiten jarraitu behar dugula. Antolakuntza eta borroka oinarri emakumeon boterea eraikitzera goaz. Gizartean eragin eta eraldaketa txikiak zein handiak gauzatu. Azken urte hauetan ikusi bezala sistema heteropatriarkal kapitalistak feminismoaren olatu bereganatu nahi du. Martxoak 8ko testuinguru honetan sistema makinaria guztia martxan jarri du feminismo makilatutako diskurso bat irentsi dezagun. Etxetik egiten den eta autonomizatua dagoen feminismo bat nahi dute. Borroka kolektiborik gabe, mugimendu sozialik gabe. Finean, errotiko